horrela hasten da. Taberna bat. Beñat, 32 urte, hippie itxurako gazte bat, mahai batean eserita dago mugikorrari begira. Lucia, 35 urte, heltzen da, bulego jantzi dotore bat, darama, bi musu deseroso ematen dizkiote elkarri, badirudi ez dutela elkarri asko ezagutzen. Kaixo, zer moduz? Oso ondo eta zu. Dotore zaude? Bulegotik zuzenean dut. Bueno, ba hori ez zaitu zikinduko. Hori espero dut. Uste nuen etzen idala berriz idatziko egia esan. Lasai, ezen hain besterako izan. Bueno, berokia garbitu ahal izan duzu? Bai, lasai. Tindategira eraman eta guztiz garbitu dute. Berria bezala da. Ze lotxa. Ez dut inoiz berriro dango lehenengo zita batean. Zerbitzaria, zer nahi duzu? Albariño bat aurrekoan bezala? Lehenengo zitan bezala, albariño bat eskatu zenuen. Arrazi duzu bai. Albariño bi, orduan. Edo hobe rueda bat. Rueda bi? Bakatu itxar, zuk zer baino gozu, zukera bat. Luziak begiak izten ditu 5 segunduz. Beñat ez da ohartzen, mugikorra motxilan gordetzeko buelta ematen baitu. Rueda bat? Ederto, rueda bi bizarez. Zerbitzaria, Benetan blokeatuko ninduzula uste nuen, eta izugarri harritu nintzen idatzen zenidanean. Baita postu, Hobetu ezagutu nahi zintudan. Zergatik ez dituzu zure sare sozialak Tinderreko profilera lotuta? Pribatutasuna gustatzen zaidalako. Norbaitik aurkitu nahi banau, galde bieza dela. Eta norbaitek zure abestiak entzun nahi baditu? Galde bieza dela ere bai, zuk erintzen duen bezala. Zorionak, egia esan oso ondo konposatzen duzu, baita abestu ere. Bai? Eskerrik asko, posten nahi sustatzeaz. Bideo bat ere ikusi nuen, zein abusarta, asko kostatuko litzaidake eszenatoki batera igotzea. Tabernetan jotzen dut, ez dira eszenatokiak. Bideoan oholtza baten gainean, zeuden? Bai, ados, eszenatoki moduko bat da, bai. Meritu handia du. Arrazoi duzu, ez dakit zergaitik gutxi ezten dudan beti nire musika. Nik ez dut adorerik ez da aurki batera igotzeko ere, oso lotxatia naiz. Bai? Ez dirudizu? Lakoa naiz. Nire amak txikitatik beti esaten zidan oso emakume lotxatia izango nintzela, eta asmatu zuen. Iragarpen autobetea. Zer? Iragarpen autobetea edo profezia autokumplitua ere esaten zaio? Zer esan nahi du horrek? Norbaitek zerbait iragartzeagatik bakarrik, iragartze hutsagatik, errealitate bihurtzen denean esaten zaio? Beraz... Etorkizuna horrelakoa izango dela uste dugunez, errealitate bihurtzen du. Hori psikologiak ikasi. Ni lotxatia naiz, nire amak lotxatia izango nintzela esan zuela. Hori zebera. Lehenago imaginatu duguna izateko, baino ez gara gai. Zure burua lotzati imaginatu izan duzu beti, eta horregatik zara lotzatia. Eta nik ez dut musikaren aserio hartzen, aitak beti esan zidalako ezin izango nintzen horretaz bizik. Ez zuen asmatu? Noski asmatu zuela. Ala tabernetako tarimetan jotzeaz bizi nahi zira uste duzu. Ez? Inoz zente samarra zara, ez da. Hori nire amak ez zuen iragarri. Astean zehar gizarte zitzaien moduan egiten dut lan. Ez interesgarria. Naiz eta orain, beste lan bat proposatu didaten, ez dakit oso ondo zen egin. Lanaldi erdi esango litzateke, goizez bakarrik, beraz musika konposatzeko denbora askoz gehiago esango duke. Baina ez dakit soldata horrekin bizitzeko gai izango naizen, beraz... Zaila da artisten mundua. Eta ni gainera erabakiak hartzen penagarria naiz. Zalantzatan nabil beti. Argi ikusi dut ardoarekin, bai? Benetan, urtebete pasa dezakete ia moztu, ala ez erabakitzeko. Pausa bat. Ez duzu Destiny Driver erabiltzen? Zure etorkizuna ikusteko txip hori? Bai. Ez oso garestia da. Zuk baduzu? Bai, bulegoan langile bakoitzari kontu bat jarri digute. Pasada bat da honetan bizitzen datzen dizu. Ja, ez dakit, garunean txip bat jartzea kontu txarra ditugu. Nire aizpa bezalakoa zara zuen. Bere senarrak Destiny Driverren kontu bat oparitu zion, eta berak ez du inoiz instalatu nahi izan,
balio duenarekin. Ulertzen dut zure aizpa. Laser baten bidez instalatzen da, ez zara enteratu ere egiten. Ez dakit, gainera zut inoiz ulertu nola funtzionatzen duen Destiny Driver. Erabaki bat hartu behar duzunean, dituzun bi aukeratotan pentsatzen duzu, ezta? Bitan bakarrik. Bai, hau, ala hori. Momentuz bi aukerekin bakarrik dabil, baina uste dut laster aukera gehiagoko bertsio bat aterako dutela. Orduan, bi aukera garuneko txipetik pasa eta zure etorkizunaren bi irudi erakusten dizkizu. Irudi bat bakoitzeko. Bai, hori banitu. Zior manipulazio gutxa dela, gehien interesatzen zaien erabakia agertasun. Ez, honena da erabakiak zurea izaten jarraitzen duela. Etorkizuneko bi irudiak baloratzen dituzu eta gehien komeni zaizuna aukeratzen duzu. Irudiak baloratu. Noski. Ni psikologia ikasi nuen badaizu, ezta? Bai. Eta unibertsitateko lagunezko ditut psikologo lanetan, eta orain kesak gabiltza irudi terapeutek lanak entzen ditela. Noski, ni irudi terapeuta baten gara joaten naiz, oso ona da. Bi irudiak erakutsi eta saio baten ondoren argi duzu zein komeni zaizun gehien. Nire lagun psikologoek gorrotatuko zituzten. Ez da txorakeria bat, Komposizioa, argia, kontrastea, koloreak, nahiz eta bi irudiak eduki, batzuetan ez da erraza erabakia hartzea. Beste batzuetan bai, beste batzuetan oso argi dago. Txip batekin ez da nahikoa, eta orain irudi terapeuta bat ere behar dugu erabakiak hartzeko. Ez gara helduak horrela dintzen. Bada jendea Destiny Driver kontsultatzean bi irudi beltz besterik ikusten ez dute. Hor bai behar duzula terapeuta ona. Zerretik? Zer ez nahi du irudi beltz bat ikusteak? Denbora tarte horretan hilda egongo zarela. Ikusten? Ez nik nahiago dut ez lan. Zuk adibidez zertarako erabiltzen duzu? Ez pentsa, niri ez zait gehiagi gustatzen. Lanerako erabiltzen dut gehien bat. Eta lanean zertarako erabiltzen duzu? Laneko erabakiak hartzeko. Hau da, espekulatzeko. Eraikuntza enpresaren errentagarritasun altuena lortzeko, bai? Gauza hauek azkenean gaizkia egiteko erabiltzen dira beti. Enpresa bat ondo joatea ez da gaizkia egitea. Nor hasi zen Destiny Driver garatzen? Militarrak eta gobernuak. Hori. Eta zer, aurrerapen teknologiko gehienak militarrek hasi dituzte. Euskadiren independentzia Destiny Driverri esker lortu zen. Ja, bai, gogoratzen dut, bai. Madrildik ikusi zuten, epe luzean urpean geratuko diren penintsulako eremuetatik bereiztea interesatzen zitzaiela. Ja, baina orain erotuta gabiltzen guztien. Edo zertarako erabiltzen da. Behin ohitzen zarenean gehiegi erabiltzearen arriskua dago. Nik rueda bat edatea aukeratu berri dut, Albarinoak etxerako bidean bihotxerrea eragingo zidalako. Benetan? Bueno, kontu zibili batzuetan ez omen du asmatzen, Ea gaur botak egiten abaitzen duena zuzaren. Bulegora etorri zen saltzailearen arabera, 194 fidagarritasuna du. Eta nola daude hain seguru? Saltzaileak azaldu zigun. Gauza ondorio arau guztiak ezagutzen ditu. Txipak zure ekintza, erabaki eta erreakzio guztiak monitarizatzen eta erregistratzen ditu. Eta datu base global batekin konektatzen da gainerako erabiltzaileen informazioarekin bat eginez. Bai? Eta, Euskal Herrian oraindik ez gara inbeste, baina mundu mailan dagoeneko 500 milioi pertsona baino gehiago gara. Erdia baino gehiago txinatarrak dira. Baina orduan, txinatarren portara historikoan oinarritzen da zure etorkizuna kalkulatzeko. Oraindik ez da perfektua, akats batzuk ditu noizean behin. Lehenengo egunean, ea afterrean jarraitu edo etxera joan beharko nukeen galdetu nion, eta etorkizuneko bi irudietako batean neure burua biluzik ikusi nuen tanke baten aurrean Tiananmen plazan. Benetan? Eta zer egin zenuen? Arreta zerbitzuan akatsaren berri eman. Eta gero? Etxera joan nintzen, bada espada ere. Ja, orduan ez zenuke inoiz erabaki garrantzitsu baterako erabiliko, ez da? Ez dakit, nire koinatuak dibortziatzeko erabili du. Nire aizpari esan zion berarekin jarraituz gero Destiny Driverrek oso etorkizun tristea opa ziola. Eta dibortzioa eskatu dio. Baina orain esan duzu zure aizpak ez zuela instalatu nahi esan? Ez, berak ez, baina bere senarrak, bere senaroiak bai. Ja, orduan, nola iragar dezake zer etorkizun izango duen zure aizparen alboan, Destiny Driverrek ez badu zure aizparen informazio hori? Txipa instalatu ez duten pertsonei buruzko informazio iturriak sar ditzakezu kontsulta bat egiterakoan. Sare sozialak, historia medikoa edo dena delakoa. Horrela,
pertsonaren profil psikologikoa sartzen du eta datu basean dauden antzerako pertsonekin alderatzen du. Dibortziatzeko erabiltzea ere, benetan? Ezin duzu zuk erabaki pertsona horrek merezi duen ala ez? Bueno, egia da nire aizpa bereko jutsa dela, hori horrela da. Eta Destiny Driverrek ez badu kontuan hartzen zure aizpak aldatzeko gaitasuna duela? Agian zure aizpak eta koinatuak, etorkizuna partekatzeko aukera galtzen ari dira, etorkizun hori beraien kabuz imaginatzeko gai ez direlako. Ez dut esaten Destiny Driver denetarako erabil behar denik, baina baliagarria da kasu askotan. Etorkizunak kolonizatzen ari zaizkigu, oraindik ez gara iritzi, baina etorkizuna jada beraiena. Beraiena? Norena. Bueno, Destiny Driver honen atzean daudenena, nik zardakit. Negacionista samarra esadaztu esto. Zure etorkizuna nolako izango den esaten duzun enpresa batek zalantza asko sortzen dizkit, egia esan. Nori interesatzen dira zure etorkizuneko irudi hori zure buruan sartzea. Zuri hain zuzen, erabaki bat hartzen saiatzen ari zarenari, dio, Lehenago imaginatu duguna bakarrik sortzeko gai gara. Eta? Gure etorkizuna beste batzuei imaginatzen uzten badiegu, mundua haiek nahi duten bezalakoa izango da. Eta zer dakit? Begira, ziur etorkizuneko irudi horietan beti Adidas arropa ziantzita eta Coca-Cola bat edaten agertzen zarela, ezta? Ez? Arropa gehienetan astore eta ternua izaten dira. Publizitate geolokalizatua erabiltzen dute. Baina premiuma arpidetza ordainduz, kendu dezakezu. Begira, nire etorkizuna ezin da algoritmo baten bidez kalkula. Bai, sentitzen dut baina kalkula daiteke. Ongi etorri, 22. mendera. Eten aldia. Bueno, eta zer gertatzen da zalantzarekin? Sorpresarekin? Guztiz desagertzen dira. Finlandian, antsietatea buruko gaixotasunetatik deskatalogatu dute. Biztanleriaren 100% instalatu du Destiny Driver eta beraien etorkizunaren kontrol osoa dute. Nik misterioa gogoko dut. Oraintxe bertan adibidez, zita hau gehiago interesatzen zait, ez dakidalako nola bukatuko den. Nola bukatuko den jakingo bazenu, joan egingo zinateke. Bueno, ez dakit. Baina, esan edut bizitzaren grazia zer gertatuko den ez jakitan ere dagoela. Kolokan egote horretan. Aukera desberdinak probatuz? Noski, bai. Ez zaiozu hori bere erasotzailearekin eskontzear dagoen emaztegai maiteminduari. Edo semeari, istripu batean hilko duen motozikleta oparitzen dion amari. Edo katutxo bat adoptatzen ari den familiari. Leusemia duela eta urtebetean hilko dela jakin gabe. Katutxo horrek familia bat aurkitzeko eskubidea du. Urtebeterako baino espada ere. Eta familia horretako aitak eskubidea du bere 5 urtetako semetsua katuaren heriotzaren traumatik babesteko. Isilunea. Duan, nik Destiny Driverri galdetu diezaioke nolakoa izango litzateke nire bizitza denbora batean, ez? Lan honetan geratzen naiz, ala lan berria onartzen daude. Hori da, epe luzera, ertainera eta laburrera kontsulta dezakezu. Gero eta koldarragoak erak izakia. Zergatik? Mira, topa egin dezagun ziurgabetasuna bat. Ziurgabetasuna? Bai. Topa. Topa egiten dute. Oso desberdinak gara zuetali, ez da? Bai, kontrakoak esango dugu. Barre egiten dute, isiltasun deserosoa, ez dakite zertaz hitz egin. Bueno, eta ze indagien gustatu zaizuna bestia? Zer? Nire abestien artean zein gustatu zaizuna gehien? Bai, zera... lehenengoa. Desordenean posteatzen ditut, ezin da lehenengoa. Maitasuna hitz egiten duena. Lucia denek hitz egiten dute maitasunaz. Zer dio bestiak? Nola zen? Esaldian bat. Nahi gogoratzen. Melodiaz? Ez dakit... Ez ditu zuntzuz, ez da? Orain mentxarra daukat, bakatu. Orduan zergatik idatzi zen nire sare sozialak eskatzen. Zu ikusteko. Isiltasuna. Destiny Driverren sartu aldazu? Isiltasuna. Eraiz aserretuko, baina esadazu. Bai, noski Destiny Driverren sartu zaitu dela.
blokeatu egin behar zintudan. Lehenengo zitan gainean botak egin zen nidan. Bai, esan dizut asko zitutzen duela. Baina zu blokeatu baino lehen, biok Destiny Driverren begiratzea erabaki. Eta zer ikusi duzu? Bigarren zita hau izanez gero, 10 urte barru zoriontsu eskondutua eta 2 seme-alabekin egongo gara. Gainera, izugarrizko etxe bat izango du. Baita zera ere. Benetan. Bueno, eta zer gehiago ikusi duzu? Epe laburrean, gaur gauean nire bulegoan txortan egin dugu. Baita zera ere. A ber, ez flipatu, Manu Txaoren esaldi bat duzu ipurdian tatuatuta. Nola dakizu? Esan dizu, ikusi dudalako. Etenaldia, Beñat serio jarri da. Ostegunero zinemara joaten hasiko gara. Gitarra jotzen irakatsiko didazu eta nik dantzan irakatsiko dizu. Momentu bat, a ber, benetan ari zara? Bai. Bueno, ez dit inolako gazarik egiten nire datuak nire baimenik gabe sistema nazkagarri horretan sartu izan. Destiny Driverrengatik ez balitz ni ez nintzateke hemen egon gorain. Ez nuen inoiz zurekin bigarren zita bat izan. Bueno, iruditzen zait Destiny Driver oker da bila. Zergatik? Beñat altxatu eta motxila janzten du. Ez zaizkidalako beren etorkizun propioa imaginatzeko gai ez diren pertsonak gustatzen. Agur. Itxaron, geratu zaitez, mesedez. Uste dut interesatzen zaizula. Beñat joateko prest dago. Gainera, nik ez dut aita izan nahi. Ez dut eskondu nahi eta ez dut izugarrizko etxerik nahi. Gauza gehiago ikusi ditut. Zer gauza? Platinozko disko bat egongo da gure gongelako horman zintzen. Brometaz, bintzabaz. Zindagizu. Eta zergatik uste duzu nik zu behar zaitu dela platinozko diska bat lortzeko? Ez duelako zure izena eramango. Orduan? Diona eramango du. Duo bat izango gara. Baita zera ere. Zuk ez duzu musikarik joazen. Esan dizut, zuk erakutsiko didazu. Ez zaitut sinisten. Zindagizu. Sinetxe dazu? Beñat eseri egiten da, motxila jantzita, mantentzen du. Bueno, eta zer ikusi duzu nirekin geratzen ez bazinen? Gaua zen, eta bakarrik nengoen bulegoan lanean. 10 urte bat. Eta nik etorkizun triste horretatik salba zaitzan nahi duzu? Benetan diotzut, etorkizun paregabea beziko dugula elkarrekin biok. Ez dakit nola saldu. Zeure begiekin ikusi beharko zenuke. Nola ikustezaken. Destiny Driverren alta emanez. Eba, ezin dut, garestia da. Enpresak ordaintzen dit, niri. Nahi baduzu, nik ikusi dudana ikusi ahal izango duzu zuk ere. Isiltasuna. Bera, ez naiz fiatzen. Ez zaitut esartaz ezagutzen. Saltzaileak Destiny Driverren demo bat eman zigun doainik. Kontsulta baterako baino ez du balio. Probatu nahi baduzu? Eta nola instalatzen da? Laser txiki batekin. 10 segundo baino ez dira. Oso erraza da. Isiltasuna. Begira, ez zaitut baldintzatu nahi. Hemen duzu demoa. Ez, Eta non duzu? nire bulegoan. Isiltasuna. Hurbilda? Bai, hemen alboan. Gaur itxita dago baina hitzak nirekin ditu. Isiltasuna. Joaten nahi duzu? Zer nahi duzu zuk? Zuk erabaki. Bueno, bulegora bagoaz, Destiny Driverri kontsulta egin eta etxera joango naiz. Ados. Eta behin bakarrik erabiliko dut. Noski, demoak ez dizu beste aukerarik ematen. Eta gero zuzenen etxera. Ikustutakoa hausnartzea. Agian zure iruditerapeutaren kontaktua eskatuko dizu. Noski. Beñat zutitzen da, eta bizia bere atxetik doa. Ziur zaude? Ez nago ziur. Ez zaude ziur. Ze polita sentsazio hura. Faltan botatzen duzu? Noski. Askotan. Badoaz.